Sortu alderdi politikoak Durangon, otzailaren iruan, sesellaren iruan, plaza utza izeneko topaketea egingo dau. Urteko itzordu handinetariko bat lez izentau dau sortuk berak, errigintzari buruz gogo eta egiteko topaketea izango eida, eta horretaz eta bestelako gai batzuei buruz berbagiteko, olatzeki guren, sortuko errigintza taldeko kidea etorri da gurera, gaur goizean, eta mentxe daukagu, olatz, egunon. Egunon. Zelan zauz? Ondo, ondo. Kanpoan otza. Kanpoan oso otza, gaur goixa, bai. Dinozue, Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian buru jaubetzeari buruzko eztabaidak entzungo dirala laster. Zemotatako jauzi politikoa emon beharko litzatekela uste dozu? Bueno, guk uste dugu testu inguru oso berezi baten gaozala, bai? Aspaldiko hamarkadatan egonestan moduko aukera bat zabaltzen dala. Momentu honetan, nazio auziaren eztabaida erdigune politikoan kokatu dalako oraintxe bertan, eta horrek aukerak irekileik ezelako burujabetza prozesoa azkartzeko edo hor jauzi politiko batzuk emoteko behintzat. Egin beharreko bidea da, ikusiko dugu, baina behintzat aukera zabaldu da, aspaldiko partez. Ezker independentismoaren askunde iraunkorra emoten dabilela, hori igertan dozuela, dinozue, plaza utza izeneko topaketa horreri begirako egindako testuan. EH Bilduk azken bi hauteskundeetan izandako gorakadak horregaz zerikusia eukileike? Bai, guk aurtengo plaza utza hain zuzen ere uste dugu emoten dala alako testu inguru berezi baten. Alde batetik lehen esandako nazio auziaren eztabaida zabaltzen ari dalako, hori aldagai importante bada, horrekin batera ezkerreko independentismoaren askunde eta errotze bidean urrats importanteak emoten gabiltzala be argi ikusten dugu Euskal Herri osoan gainera lurralde guztietan emoten ari dan askundea da. Eta badago hirugarren aldagai importante bat testu inguruan guretzako, eta da aldaketa politikoaren aldeko bulkada soziala berabe bizi-bizi dagoela kaleetan. Eta hori 2023ko udazkenean oso argi ikusi ahal izan dugu, ez? Bai, euskeraren kontrako aldarraldiaren aurrean egindako mobilizazio nazionalean kontseiluak deituta, bai, zaintza sistema publiko eta komunitarioaren aldeko greba orokorra eta horren inguruan egindako lan eta mobilizazio dinamika zabalak herri guztietan, Palestinarekiko elkartasuna, hainbat eta hainbat mobilizazio sozial ikusi doguz aldarri batzuk, besteak beste, proiektu independentistaren edo prozeso edo ezkerreko independentismoaren proiektu politikoarekin bat egiten dutenak, bebai, ez? Osea, apur bat hori da guretzako testu ingurua aurtengo plaza utxarena, eta jakina aldaketa politiko baten aurrean edo atarian egon geinkela islatzen daben aldagaiak guretzako, ez. Laster sartuko gara plaza utzak dakarsan arimuturretan, baina testu inguruari buruz be pare bat galdera gehiago egin nahiko neuskizuz. Testu inguru horretan esaten dugu EH Bilduren gorakadea egondala azkeneko bi hauteskundeetan, eta independentismoa erabat isladatuta dago gorakada horretan, edo beste erabatera galdetuta, gorakada horregaz batekin daben gehienak independentistak dirala esango zeun kese gure eskuko Josu Etxaburu gazbe komentetan genduna hemen orain dela egun batzuk. Deusto barometroak dino bere azkeneko neurketan Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleen 13%-ek egingo leukela independentziaren alde. 13%-ko portzentaia ez da oso portzentaia handia beste urte batzutako datuak alderatuta. Honetaz guztiaz ze irakurketa egiten duzu? Bueno, nik uste dut Euskal Herria Bilduren gorakadak eta askundeak eta jendearen atxikimenduak erakusten dabela bai independentismoarekiko atxikimendu bat jente askoren aldetik, baina baita burujabetzaren edo erabakitzeko eskubidearen alde edo subirautzaren aldeko jarrera oso zabal bat. Euskal Herria Bilduren oinarri soziala zentzu hortan zabala da. Batzuk independentziaren aldeko jarrera argia daukie, beste batzuk igual ez die oraino iristen, baina bai badago oinarri bat danena dana, eta da herri honek eskubidea daukala bere etorkizunaz erabakitzeko. Eta hori da apur bat islatzen dabela, islatzen dabena Euskal Herria Bilduren atxekimendu gero eta zabalago horrek, ez. Errigintzan sakoneko aldaketa bat egiteko batalla kultural eta ideologikoa emon behar dirala aitatzen da sortuk. Bide hori non, zelan eta nori begira egin beharko litzateke? Bai.
guk uste, bueno, esan dugu, ez, aldaketa politiko baten atarian egon ginkela, bai, baina guk argi daukaguna da aldaketa politikoa gauzatzeaz gain aldaketa politikoak errotu, sakondu eta iraunarazi ere egin behar direla. Eta guk uste dugu hori ez dela posible aldaketa politikoarekin batera aldaketa kultural bat ez bada emoten. Osea, jendearen edo herritarren balioetan eta printzipioetan eman behar dira aldaketak. Bai, eta hori gure ustez da herrigintzak daukan egiteko behinena, seguramente. Nondik egiten dan hori, egiten da herrigintzatik batez ere egiten da. Hor dagoelako herritarrekiko zuzeneko harremana, elkarlana, elkarrizketa hortik egiten da. Durango Otsailaren 3an egingo dan plaza utza izeneko topaketa horretan, hainbat gairen inguruan eztabaidatuko dozue, horretariko bat euskereagaz lotutakoa da. Euskalduntzean eskala handiko erreakzioa eskatzen dozue. Orain arte egin ez danetik zerekin beharko litzateke euskalduntzea areagotuteko? Bai. Bueno, guk irakurketa bat egin genuen ja oindala urte batzuk, plaza utxean badakizue eremu desberdinen inguruko gogoetak abiatzen edo aktibatzen ditugula, euskara dan bezala hezkuntza da, ekologismoa da, feminismoa da, eta bar, eta bar, eta 2008 batean izan zen plaza utxaren testu inguruan egin gendunean euskalduntze prozesuaren inguruko gogoeta bat. Bertan, hausnartu gendun, ze puntutan geunden noin. 60 urteko herrigintza aro paro baten barruan euskalduntzean urratsa handiak emon dauz herri honek. Aurrera pauso itzelak emon dauz herri honek eta emon dauz gainera herrigintzatik egindan lan izugarri baten ondorioz. Baina hori ikusten gendunera berean ikusten gendun bebai heldu garela nolabait esateko tope edo sabai bat jotzera, bai, euskalduntze prozesua berak badaukala eten bat. Eta hori, ez da bakarrik ja garaiak aldatu direlako, erronka berriak eta aldaketa handiak datozen garai baten gaudelako, baizik eta oso nabarmen eta gaur bertan ere komunikabideetan ikusten dugu ze oldarraldi dagoen estatuaren aldetik eta epaitegietatik, baina ez bakarrik, ez, euskalduntze prozesuaren beraren kontra. Eta orduan guk ikusten gendun eta ikusten dugu hor horren aurrean bat aldaketei aurre egiteko, erronka berriei aurre egiteko eta era berean oldarraldi horri aurre egiteko era bebai behar dugula euskaltzalegoaren erreakzio bat, erreakzio zabal eta handi bat egoerak hala eskatzen da belako. Hori zelan egin behar dan, hori egin behar da leku askotatik, hori egin behar da hizkuntza politiketan eragitetik, dauzkagun hizkuntza politikek ez dauzkue gaur egun balio euskalduntze prozesuaren garapenean jarraitzeko, ikusten dugu non dauden topeak, badatorre paile bat, epai bat jartzen dau, eta hor gelditzen dira gure eskubide guztiak aidean, ez? Egin behar da hizkuntza politiketatik, egin behar da euskalgintza bizi berritzetik, egin behar da hainbat tokitatik, baina kontua da momentua dala erreakzionatzeko, bestela etenetik errez pasatuko gara atzera pausoak ematera. Osea, ez normalizazio prozesuan aurrera pauso berriak ez lortzera, baizik eta atzera pausoak emotera bebai. Eta zelan erreakzionau beharko litzateke ze bide judiziala hartu danetan eta elegiteak aurkeztu diranetan goragoko auzitegi batek elegiteak bertan bera itxi dabez eta atzera geratu dira balio barik eta horrek be frustrazioa sortu dau. Jakina, eta nik uste dut horrek oso argizten dabela, eremu desberdinetan gertatzen zaigun bezala, herri honek bere erabakiak hartzeko zelako beharra daukan. Beti beste batzuk erabakitzen dabe eta gu gelditzen gara gaitasunik gabe guk behar dugun hori erabaki ahal izateko. Ta orduan burujabetza euskalduntze prozesuan aurrera egiteko ere burujabetza ezinbestekoa dugula nabarmen gelditzen da gai honetan. Bueno, burujabetzarik ez daukagun bitartean horren aldeko aldarria eta horren aldeko bultzada ahalik eta zabalena lortu behar da. Eta hor eragin behar da hizkuntza politikak berritzeko, dauzkagun aukeretatik eragin da. Euskerak eta euskararen normalizazioa behar ditu marko legal berriak, ezin dugu jarraitu gauden bezala Euskal Herriaren lurralde administratibo ezberdinetan begiratu nola gauden Nafarroan. Lurraldea bera euskaldunentzat hiru zatitan bananduta, euskaldun izanda eskubide desberdinak izanda, adibidez hemen hizkuntza ofiziala lurralde guztian izan arren, oraindik ere gure eskubide guztiak eremu desberdinetan urratzen direla. Bien, behar da erreakzio sozial bat, behar da indar bilketa handi bat eta behar da gauden toki desberdinetan bai erakundeetatik eta bai herrigintzatik ere bai bulkada hori aliketa gehien sakundu eta aliketa gehien
azkartzea, ez, aldugun beste, eta burujabetzaren bidea egin behar da. Burujabetzari gabe, beti gauza guztiek topea daukielako. Hezkuntzaren gaia be, landuko dozue, Plaza Hutza izeneko topaketa horretan, Durangon, datorren hilabetean, orain dela aste gitxi, Eusko Legebiltzarrak, Eusko Alderdi Jeltzalearen eta PS Euskadiko Ezkerraren botoakaz, onartu eban, hezkuntza lege barria, bai EH Bildu eta baita sortu, nahiko kritikoak izan dira, beren bereki hizkuntzen ereduaren gaiagaz, hizkuntzen ereduen gaia albo batera itzita eta badakit zeuentzako be, kakotxen artean marragorria izan dela, onurak igerten dutzazuz hezkuntza lege barriari? Hombre, ezkerreko independentismoa hasieratik izan da hezkuntza akordioa eta hezkuntza lege hori osatzeko prozesuaren parte. Parte zuzena. Hor guk aukera bat ikusi genduan, gaur egun daukagun hezkuntza sistema eraldatzeko bide bat egin ahal izateko. Aukera ireki bat ikusi genduan eta ezkerreko independentismoa prozesu horretan eman dau ahal izan daben guztia. Egin dau ekarpena, egin dau alegina, zergatik daukagun hezkuntza sistemaren inguruan egiten dugun diagnostikoa oso kezkagarria dalako. Osea, teoriatik harago ikastetxe bakoitzean dagoen errealitatea oso latza da gaur egun. Oso latza, egoera asko aldatu dalako, gizartea asko aldatu dalako. Ikastetxetan dauden ez bakarrik baldintzak, eta itzein dezakegu, langileak eta bar, baina familien profilak ere asko aldatu direlako, oso konplejoak dira gaur egun ikastetxetan dauden egoerak, eta orduen horreri erantzuteko eraldaketa bat behar da sisteman. Hezkuntza akordioaren prozeso horretan aukera bat irek izan. Aukera bat irek izan, aspaldiko partez, desberdinen arteko akordio bat osatu eta akordio horretan oinarritutako lege bat egiteko. Bueno, prozesoa, bueno, beti kontutan eukita desberdinen artean egiten dan prozeso badala, eta orduan hor, beti dagoela, ez bakoitzaren azken helburuak baizik, eta, bueno, adostasunean egin behar dan zerbaitetan ari zarela, bueno, bide bat egin zan, guretzako, ondo, joan dan bide bat, aukera undi bat, egonda, kasi bukaerar arte legea ere, edo legeak berak ere, helduleku importanteak izteko sistemaren konfigurazio berri bat eratzeko, eta hizkuntzaren alorrean, eta segregazioa, beste arazo importante baten, alorrean ere jauzi importanteak emoteko. Baina azkenengo momentuan, PNV-ek eta PSOE-ek tiratuta, biraje bat egin dute, leman, buelta eman, eta irurteko prozesoan, ba bukaera izan da, zoritxarrez izan dana, ez? Horrek esan nahi dau lege horrek ez dauela beste heldulekurik izten, ez? Lege horretan, ezkerreko independentismoaren ekarpena presente dago. Baina lege bezala eta bere osotasunean eta lege horren muina ziren gaietan, ba gure ustez, oinarrizko minimoak ez die jaso azkenean, ez? Eusko Jaurlaritzak esan dau, otzailerako, sesailerako, Tapia sailburuari entzun dautzagu, aldaketa klimatikoaren kontrako legea onartu gure dauela. Sortuk transizio ekosoziala proposatzen dau. Zertan oinarrituta? Bueno, guk uste dugu, garai honetako erronka importanteena ez bada, importanteenetakoa, transizio ekosozialaren behar hau dala. Mundua eta planeta dagoen emergentziaz, ez dote zer esan behar, nik uste dut, ja, denok ere jakin badakigula ze egoeratan gauden, eta horri ekitea funtsezkoa dela. Ikusten dugu horren aurrean mundu mailako eta estatuen aldetiko erantzunak ez direla, ez da minimoetara heltzen guretzako, trantsizio bat egin behar da, urgentziazko erabakiak hartu behal dira, eta horri, edo hori bultzatzeko, edo hortan eragiteko, mugimendu ekologista oso sendo bat eta bulkada sozial oso sendo bat eraiki behar da. Hor dago guretzako lehentasuna momentu honetan. Zan nahi dut, hartu behar diren eta egin behar dan urgentziazko ibilbide horretan, arduradun politikoek hartzen ez dituzten erabaki hoietan eragiteko mugimendu sozial eta jauzi bat emango duen antolaketa sozial berri bat behar da, berritu bat behar da. Eta hor, Plaza Hutsean, hain zuzen ere, ekologismoaren esparruan, hortaz hitz egitera goaz. Ez, zelan eratu herrigintzatik bulkada hori, bai, ekologismoan, benetan eragingo duena gizartean,
interpelazio politiko bat ere egiteko eta esateko trantzizio hori gauzatu egin behar dala eta ez dagoela itxaroterik, berandu goazela ja, eta ikusten ditugu gainera urgentzia horren islak, gure eguneroko goizan altzatzen garenean, ez, topatzen dugun klima edo eguraldi zerean, ez? Osea, esan nahi dut, hau oso gai funtsezkoa da guretzat. Egin daigun berba orain demografiari buruz, orain dela gitxi jakin dugulako, ametxe Bilbon bertan, erroldak apur bat, koska bat gora egin dauela, etorkinen erroldatzeari esker, zelan kokatu behar da kulturanistasuna sortu kaldarrikatzen dauen eraikuntza nazional horretan? Bai. Bueno, guk uste hau beste gai funtsezko bada. Migrazio fluxua haundia da, haunditzen doa, eta dauden aurreikuspen eta prospekzio guztiak esaten dute, urrengo urteetan jente berri asko etorriko dala gure herrira besteak beste. Hori jada errealidade bada gure herrian. Osa, esan nahi dut, jatorri eta kultura anistasuna haundia da, gerota haundiagoa ere izango da, eta horren aurrean gure herriak posizio bat hartu behar du, eta ez gure herriak. Guretzako proiektu eta ezkerreko independentismoak berak ere posizio bat hartu beharra dauka. Zergatik, herri kohesiori gabe ez dagoelako naziorik, naziori gabe ez dagoelako prozeso independentistarik. Beraz, guretzako estrategikoa da gai hau. Anistasuna, kultur eta jatorri anistasuna ulertzeko moduan asmatu egin behar da. Eta anistasun hori kudeatzeko ere moduan asmatu egin behar da. Guretzako koesioaren ikuspegitik egin behar da hori. Etorri berri horiek guretzako Euskal Herritarrak dira hemen bizi eta lan egitera datozen heinean. Beraien bizi proiektua hemen egitera datozen heinean. Egia da gure herriak ezin diela gaur egun dagoen daukaten. Ka, badago migrazio fluxuetan badago aldaketa bat 60garren, 70garren hamarkadako migrazioa eta gaur egungo migrazioaren artean. Garai batean estatutik edo estatuetatik zetozen bezala egun atzerritik eta beste herrialde batzuetatik datoz etorkin gehienak. Hoiek datoz paperi gabe, 60garren hamarkarrakoa bazetozen herritartasun bat aitortuta, naiz eta ez izan euskal herritartasuna. Baina egun hori ere ez eta orduan paperen behar hori bilakatzen da funtsezko arazo bat. Guk herritartasun propioa, euskal herritartasuna aitortu urik ez daukan herri bezala ezin diogu inori paperik eman, baina bai komunitate baten parte izateko aukera eman diezaiekegu edo posibilidade hori landu dezakegu. Orduan, guretzako oinarria da Ezkerra Abertzalearen ibilbidean oinarrizkoa izan dan lerroa esan dezagun, ez? Euskal Herrira bizi eta lan egitera eta beraien bizi proiektua egitera datozen guzti horiek euskal herritarrak dira guretzat. Beraz, herritar horiek eduki behar dituzte besteok besteko aukera berdintasun eta eskubideak beraien bizi proiektu hori garatu ahal izateko. Orduan hor kokatzen da gure zera. Eta gero behar duguna da jakina elkar bizitzarako eta kohesiorako arauak edo neurriak edo bitartekoak elkarrekin garatu. Gure ustez bizi proiektu hori elkarrekin egin behar da. Ez dugu guk hemen egin behar haientzat. Hemen kontua ez da haiek hemen integratzea. Baizik eta elkarrekin egitea herri bizitza berri bat. Sortuke Otsailaren 3ko deituta daukan plaza utza izeneko topaketa horretan jardungo dozue gai honei buruz berbaz luz eta zabal. Lentxeago aurkeztu zaitugu Sortuko Herrigintza taldeko kidelez. Eta Sortuko Herrigintza talde horretan urtetan ibili da Peio Otxandiano. Gaur egun EH Bilduko programetako zuzendaria eta EH Bilduk aukeratu dauen lehendakari gaia Eusko Legebiltzarreko hauteskundeetarako. Peio Otxandianori buruz zer kontatu alde euskuzu? Ba, Peio Otxandianori buruz, Peio Otxandiano lankide izan dut, herrigintzako idazkaria izan da urte luzeetan. Peio Otxandiano da oso abertzale eta eskertiar sendoa, gaitasun handiko persona bat, herrigintzarako zen handia daukan persona bat ere bai, eta ez esango dut nik, egun dagoen lehendakari gairik onena. Osea, Euskal Herriko lurralde honetarako Ezkerreko independentismoaren proiektua ordezkatzeko personarik egokiena. Peio Otxandiano da militante bat.
militante bat. Gaitasun handiko militante bat. Ba, 8:53. Olatzegi Guren, eskerrik asko gaur goizean gurean egotearren eta urrengora arte.